Biderketak egingo dugu, regletekin, ezta? Bale, egingo dugu biko tabla ikasteko, venga, bat erreza, 3 bider 2. 3, hori da, eta 2, ezta? Oso ondo. Oso ondo, naz. Oso ondo. Hone sobratzen direz. Hori da. Oso ondo. Eta orain? Hori da, perfecto. Orduan, zenba da 2 bider 3? Hauze zenbaki da? 6. Oso ondo. Hasier, oin zuri, batu hori, bale? Oin zu. Eingo dugu... Venga, bat pizkatxo bat luzeagoa. 5 bider 4. Jarriko diozu apurtxo bat onutza honek ikusteko ondo. Hori da, eskarrik asko. Vale, 5 bider 4. Oso ondo. Eta orain? Oso ondo. Oso ondo. Ze ondo. Orduan zenba da 5 bider 4? 20. Oso ondo, oso ondo.